Bueno, duela 25 urte bezala, egunkaria sortu zen bezala, berria duela 13 urte, bueno, hiztun komunitateak sortutako proiektu bat da, ez? Azkenean, bueno, herri proiektu bat, proiektu komunitario bat, edo deituko genioke, ez? Bueno, ez da ahaztu behar, eta nik uste importantea da gogoratzea, berriaren ekarpen nagusia, gizarteari egiten dion ekarpen edo ematen dion balio horretan dagoela, ez? Nazionala izatearen, izaera nazional horren garrantzia nik uste importantea dela azpimarratzea. Importantea dela ikustea herri bilgune bezala edo komunitatearen kohesionatzaile bezala egiten duen lana, beti ere zazpi herrialdetako herri hori irudikatuz, eta iruditeria propioa sortzeko edo identitatearen nortasun kultura propioa sortzeko, hedatzeko egiten duen lana importantea da, ez? Kazetaritzatik haruntzago doan balio erantzi bat ematen duen proiektua, nazionala esan bezala, eta horretarako sortu zen eta horretan ari gara. Nabarmena da, komunitate bat edo berria lagunen sare hori, arpidedun berria lagunak, komunitate hori gabe, nekez egingo genukeela berriak egin duen bide hau, ez? Garapen hori ezinezkoa izango litzateke. Helburuak azken batean bi dira. Bada komunitatea handitzen joatea, ahalik eta jende gehien erakartzea gure proiektura, eta bestetik jende hori, komunitate hori, berria lagun hori, bueno, nolabait ahalik eta gehien integratzen joatea gure proiektuan, ez? Komunitatea trinkotzea, sendotzea, harremanak, bueno, ahalik eta gehien azkartzea eta sendotzea, nolabait bueno, berria lagunaren edo komunitateko kide horren ahalduntzea ari gara, ez? Zorionez, gero eta gehiago gara, gure komunitatea handitzen ari da, talde horretatik, bueno, eskertzeaz gain, bueno, oso gustura gaude komunitatearen alde horretatiken berria lagunen ibilbidea egiten ari den bideaz gustora gaude, harro gaude. Egia da, administrazioen aldetik eta guk nahi baino apustu txikiagoa ikusten dugula arlo honetan, ez? Iruditzen zaigu falta dela politika industrial sendo bat, nolabait ukiezina den materia, kultura, nortasun, identitatea, hori guztia osatzen duen ba, industria ehun edo kultura industria hori garatzeko bueno, politika iraunkorrik, sendorik, guk adinako nahiko genuke mezain besteko politika sendorik edo erainkorrik ez dugu ikusten, ez? Jakina, guk jarraituko dugu horretan insistitzen, elkarlanean, administrazioekin eta beste hainbat eragilerekin batera, baina bitartean iruditzen zaigu oso importantea dela, ezinbestekoa dela, bueno, baliabide propioen bidetik, bueno, proiektua bera, egitekoa bera azten joatea eta sendotzen joatea, ez? Horretarako, bueno, proiektu hau jarri dugu martxan, berria lagunak zenbat eta gehiago izan, ordun eta sendoago izango da, ordun eta eraginkorragoa izango da egingo dugun bide hori, eta, bueno, jendea horretara animatu nahi dugu, ez? Berriara etorri, kontsumitu, irakurri, lagundu eta parte hartu proiektu honen garapenean. Krisi latza ari gara pairatzen azken batean, bueno, nik uste orokorra dela, ez euskarari lotuta bakarrik, prentzari lotuta, orokorrean kultur industria osoa dago tesitura oso zailean, eta guk, bueno, tesitura honetan azkenean gure burua egiten dion galdera da, bueno, gutxiora era indala 25 urte egunkaria sortu zutenean, bultzatzaileak euren buruari egin zioten galdera beraz, eta da galdetzea, bueno, herri honek behar du euskarazko egunkari nazional bat oraindik ere, aurrerantzean etorkizunari begira behar du horrelakorik, areago behar du edabide sare egonkorrik, behar du kultur industria sendo bat. Bueno, guk uste dugu baietz, garbi daukagu eta irutzen zaigu berria lagunek eta azken batean euskaldunen hiztun komunitateak azken urteotan ere esan duela baietz, herri honek behar duela horrelako kultur industria sektore sendo bat eta eraginkorra, ez?